Eta eskola? Eskola guztiz erdaldun. Eskolan monjak oso urduri pintzen zen. Nik uste monjak eure igual urduritasun hori franzikismo eta ekingo bien batzuk. Ze oso urduri pintzen ziren inspezio goten zanean. Inspezio goten zanean zan, azkenean egituzkun galderak ziren hori liburuzkoa bat genukan formación del espíritu nacionalero eta harri liburuz eta monjak etorri orduko inspektorik eta, guztiz ondo ikin eta ondo eginen, egon horretan eskolara eta gu uniformeraz baina zeuden gauza batzuk ez gendula beti erabiltzen baina puño subizek eta hori egon horretan bat induzio. Eta orduan bai oso duri egoten ziren da guri transmititu euskoen orduritasun hori. Gero gu nausiago izan ginen batzuk 12 urte ekingo ginen. Eta hasiko bagine rekreoan euskaraz berba egiten, rekreoan bakar. Eta bai, talde bat egingo dago. Eta talde horregi izenekin berreakoan. Eta zer da, sigla batzuk. Baina izango da Jose Antonio Aguirre. Eta horrekin, da ziginen rekreoan euskaraz berba egiten. Baina ensegidan moztu zuen gure nahi hori. Ez euskuen hori zen daikela, zen monja batzuk ez dakizirela euskera, eta orduan ez tabi jakingo zertaz berbetan gabi zen, eta hori delikatzen ziren. Orduan pentsagoen beste gauza bat, kuadernotan, hasi marrazki batzuk egiten, berde eta gorri, fondo zuriz, zelako pentsaerak ikingo benunez, kuadernoko fondo zuriz izan lez, loratxoek, zozer, eta holak egiten gendu redazio presentau eta horretan egiten.